Hemen gaude daramagulako urte terdi negoziatzen saiatzen hasi gera gehien bat ere gure lanbaldintzen inguruan, eta baita inbertsioen beharrezko inbertsioak gehien bat ere zerbitzua betzeko, baina salatzen ari garena da gaur egun Donostia eta Donostialdeako diren 275.000 biztanlentzako soilik batzutan 11 suhiltzaile daudela zerbitzurako. Oso plantilla eskasa da, daramagu urtarriletik negoziatu genula eta idatzita dago 14 suhiltzaile minimo izan beharko direla egunez laniteko eta aplikatzen ez direnari. Erramientak daude, erramientak lehen bailen jarri ditzazkela eskatzen ari gara udal gobernuari eta alkateari, eta plantilla handipena beharrezkoa da. Behintzat hurrengo urterako beste 6 suhiltzaile gehiago beharko genituzke, eta foru aldundiarekin dagoen hitzarmenaren arabera, hemendikan aurrera egin behar dugun lan araberako hortan behintzat beste 5 gehiago beharko genituzke. Sute handi baterako behar dan minimoa, adibidez 10-11 suhiltzaile dana, 11 baldin badago sutetara bat juterakoan Gernanikoa gertatu zen bezala, parkea hutsik gelditzen da. Alde horretatik ere, imaginatu zaitezte ere, 2 interbentzio desberdin egiteko ez gaudela. Gero eta gehiago dira gehien bat ere, eguraldi txarrarekin sortzen diran alerta horiak, alerta laranjak, bideratzeko egun horietan 50 interbentzio inguru ditugu, eta ez gera iristen.